Ondo etorri ikusentzuliok, ondo etorri Galde Gazte saiora. Dakitzuen moduen, bosgarren denboraldiko azken txampan gazonezkero, eta gaurko gonbidatu aurkestera pasauko gare. Kepa Errasti aktore aretxabaletarra dalako gaurko gure gonbidatua. Keixo, Kepa? Hola. Zemo azteko da bine, gonbidapenari baiezko multiarren eskerrik asko, Ez zer. Galde Gazte, proiektua, apur bat ikasleak protagonista dituen saioa. Zer ditza jatzen? Ba, ondo, oso interesgarrixa. Bueno, ez dakit eukiko zuen asmoa etorkizunien kasetari izeteko, edo, bintzat gaztien kuriosidadiak eta mai gainien jartia eta euren ikuspuntu batetik elkarrizketa bat eitea beti oso interesgarrixa. Oso ondo. Gaurko gure hiru elkarrizketatzaileak Oñatiko elkarrez ikastetxetik datoz, Amaia Zabera lankidea egon da eurekin, ezagutu ditzagun. Bai, horrela da Jokin, Oñatiko elkarrezi ikastetxetik dator gaurko seikotea eta kontatu diatenan arabera pixkat urduri, baino gogotsu datoz. Bueno, kuadrilla, azaldu iguzue gaurkoan zein elkarrizketatuko duzuen eta zergatik aukeratu duzuen. Bueno, txabaltako Kepa Errasti elkarrizketatuko, eta aukeratu mutila guztulako antzerki munduan oso mutil interesanti izan lekela, inauen hainbat lanari dago kitxonez, eta gu bezala pin bat interesa eta gauzen gai horren inguruan horrexadek. Antzerki gintzan interesatuta zaudetela esan dezue, antzerki gintzan ibiltzen zeate zuetako batzuk edo? Bai, Paula eta ni antzerki munduan gabiltz, eta ni oindela aurten apuntau naiz, baina beha 4 urte dabil mundu hontan, eta Oñatiko irazan antzerki gunean gabiltza, zehazki isup gaztion talde bat dela. Gaur aukera politia dezu orduan Kepari antzerki gintzan ingurun aholkuk eskatzeko. Eta hortaz aparte aurkezpen bideo bat ere prestatu dute gaurko gaztek eta horrekin hasiko deuz. Paula Maio eta Getzera eta Oñatiko elkarrez ikastetxetik. Da Galde Gazten Kepa Errasti aretxabaletako aktorea elkarrizketatuko. Eta pentsatizako antzerki munduak erlazioa da interesako norondako oso pertsona interesgarria izango Hortxe, Kepa, ikaslien aurkezpena, gogotxu etorri hori seguro, baina galdera sorta, Lucia prestatu dabe, baina lehenko galdera nire hasiko naz. Bakitelako ziur saltza askotan zabiltzela, gaurko zehauketzu esku artean. Gaurko apur bat, aurretik ereindako hasixak jasoten apurtxo bat, nabil lur antzerki obrakin, aurreko urtien estreno gauen maiatzien, eta, ontxe dauko, gelditza jaku, bakarra gelditza jaku aurtengo ikasturtean, eta aurrengo ikasturtera begira emanaldi gehiago daukou. Txarri bodarekin gauza bera, aurrengo ikasturtera begira emanaldi gehiago daukou, eta oin gelditzen jaku pare bat, gure aurreneko lana izan zena Mamile Brunekin bi emanaldi gelditzen jaku, ez dakigu azkenak izango dien ala ez, baina gauza horreikin, eta gero etorkizunien urtengo dien beste proiektu batzun hasitxue ere itzen, osake, geldi ez. Hori seguro, Kepa. Ikasle itxan da. Kaixo, eni maili naiz, eta ontxe komentatu duzu gaur egun zeak esun esku artean, baina zein izan zen zure hasiera antzerki munduan? Hasiera izan zen, pentsaizu, nik 14 urten euskala, apuntau nintzen hemen AED elkarteak antolatutako antzerki ikastaro baten, txotxek muteagoen antzerki ikastaro hori, eta guzurra esan hauen, 16 urtetik gorakuentzako ikastaro bazan, eta ni 14ekin ja izena mun hauen, guzurra esan hauen, eta apuntau nintzen bertan, zapatutan izaten zen, eta duket oso oroitzapen politia. Ikasturte baten ziarribili egiten, larun batero elkartzen, eta gero ingoen Amaia Antzokian obra bat Nueva Zaragozako herritarrak, eta oso oroitzapen politia duket. Eta orain arte egin jozun lanetatik, zein aukeratuko zen behin da berriro itxeko? Behin da berriro itxeko, ez dakit. Hombre, nik Mamile Brunei oso kariño berezia dutzet, izan zarako gure konpainian lehengo antzerki obra, oso emozio berezi edo pertsonal batetik sortutako historia bat izan zalako, eta oso lantalde politia sortu gauelako. Eta igual da baita oin bukatzen gabitzelako, pena horrekin nahuelako, ez? Lur bigarren ikuskizunakin oso gustora gabitz, baina zelan badakidan horrekin ondikan emanaldi batzu gelditzen jakula, ez daukat pena hori. Orduan, Mamile Brun aukeratuko nuke momentu hontan. Bueno, Kepa, eta zeuk gomendatuko zutzan, mundu hontan azten da bien baten materia, igual beldurrak hautaketako bidea. Bidea hautatzeko beldurra daukon nahi. Hombre, egisa da ez dela ogibide errex bat, baina gustatzen baldin bajatzu oso politia da. Oso politia. Ez da ogibide errexa, antzerkitik edo antzerki mundutik bizitzia ez dalako errexa. Baina, eske saiatzen baldin bazara sekule ez da errexa izango, ez? Ordan ze gomendatuko nuntzan, benetan gustatzen baldin bajako saiatu deila, ikasi indeixela ikastaro desberdinak, ezautu deixela jendia, ontan lan egiten dauena, ikasteko batez be,
ikusi deixela antzerki asko, eta ez deixela bildurrik euki. Probatziagatik ez da ezer gertatzen, eta bueno, batek daki azkenian. Eta familiakoek, ingurukoek eta abar, antzerki munduan lan ikera animazio zintuzten hasieratik? Bai, niri beti guzti bizen jata antzerkisa, egisa da etxien eta, beti, suposatzen dut, etxe gehixenetan gertatzen den moduan, beldurrakin, esatu dut zuela, ostra, seguru ontara dedikau gure dozula, eta nik egizan horregatik kasetaritza ikasi nagoen lehengo antzerkisa baino lehen. Eta da, sekula damutu ez nazen gauza bat, geroela lagundu izan duz, nik uste kasetaritza inizite horregatik baita gaur egun idazten dutela. Oso gertu da zelako kasetaritza eta idazketa ez, egisa da ez daukiela gero berez zer ikusi handire gauza bat fikzinua idaztia dalako eta beste gauza bat kasetaritza igual errealidadiakin gertu gauza zelako, baina damutu ez naz damutzen. Eta etxien hori, nahiz eta kasetaritza itxera anima hasiera baten, gerora antzerkira dedikauna zenean, besa erabateko izen da. Ikasliek epa, hainbat galdera prestatzez aparte, bidixo bat bekarri da eta zure gertukoen gana beho da, A ber, zer sorpresa ekarri datzuen. Mutil bat erresa, eta baina biti gure izen dago antzerki mundu horretan ibiltzie, eta lortu ino bera gure hauna, txikitzotan betik izen dago, bera zinez izen da izen bizala, eta antzerkila eta txikitzotatik oso uni izala hasi izan, bai irratizio montetan, bere kabuz, hartzeagoen bi mikrofono, baten galderak ite zituen, da gero berak erantzute zituen galderak, eta gero, udalikutara fatezan nien, beti fatezan trapuzar mordo batekin, karnabaletan erabiliteko disfrazakin, eta berak antzesteko asmotan, beti danik. Eta, esatutzu, neurri baten lortu dau, bera gure dago, da lan nekeza eta indierrekue, baina egiten da. Hor, txekepa, ikaslien... Honaz, berakin gainera. Bai. Etxien hasieratik soketzula argi, antzerkixe munduan, kasetari dizena behore soketzun, irratixa bat zu galderakin, eta zuk zure burua erantzutiana. Antzerkixa baina, antzerki munduak ze ikasketa emundutzu, eta ez ikasketa daukizunez, zer ikasi dozu benetan? Antzerki munduak zer ikasi doten, ez dakit nire... Badidez Mamile Brunekin gertatu jatez, zuk ezinegon bat euki baldin badozu barruen edo ezinegon hori kanporatu gure baldin badozu, badala zure burua ezagutzeko modu bat eta gainera bide bat, historia bat kontatzeko eta historia horrekin zure burua ezagutu eta jendeangan emozio batzuk sortu eta hori oso politia iruditzen jat. Eta gainera daukagu sensazioa guk bi ikuskizun montatu ditugu, bisekin gertatu jakun gauza bat izan dela. Eta hori oso ederra da, ze mugitzen dozu jendearen kontzientzia, baina zuria mugitzen dozu. Adiz, Mamile Brunen kasuan gertatu jaku, igual hasieran espero ez gauen ikasketa batzuk euki ditugulako. Igual filosofiko jarriko gaz, baina ulertzen da. Bizitzari dago kixonez, estrenatu gauenetik gaur egunera, taldekide guztioi gertatu jaku gauzak, eta derrepente guko hartu barik gauza horreik reflejautea eusen antzerki obran. Eta esan gurot, guk sortu gauenian ez gitzen konstiente hortaz, eta gero esan dugu, ostras, gauza ederra kontatzen duen, isa konstiente izen barik, ez? Ulertzeko da kepa pena sentitzea bukatzera delako, ez da? Zailo, oso emanaldi berez isa, oso ondo. Eta zein izan da zure lanetan zailena, eta zeratik? Zailena? Ostras, nauke jakingo esaten zailena zein izendan. Azkenean zure lan propioak aurrera ateratzeak beti eskatzen dutzu ahalegin berezi bat, energia berezi bat, baina egisa da guk oso errexe edo sensazioa dauket oso errexe indoen gauza bat izan dela eta ez da pixua izan niretzat behintzat. Errestasunakin junda, baina igual bai eskatzen dutzu, beste lan batzuk eskatzen ez dutuen dedikazio eta energia bat. Ez talako bakarrik aktore moduan lan eitia, ez? Da idaztia, da finantziazioa lortzia, da, azkenean abaniko handi batera dedikau behartzarelako. Geratu zara deskonforme inosun lan batekin? Deskonforme? Pentsan dut baietz, baina oin ez neuke jakingo esaten zeinekin.
gero egisa da oso, ustot aktoriok oso zorrotza garela geure buruakin, eta askotan relatibizauen behar izaten dela baita zorroztasun hori, ze hori beti jatzu gertatu zuen ahotsa entzuten dozuenean edo zuen irudixa ikusten dozuen ez dozela, ostras, ze gaizki, ze ahots zerrarua daukaten, apur bat, autoestimia, da lanbide bat autoestimarekin beti zabitzana hor jokatzen, eta gainera esponiru itzen zara jendiaren aurrian, eta batzutan hori oso gogorra izelik, baina nik uste relatibizaben bidala apurtxo bat, eta ez egun hainbeste importantzia igual hain ondo ikusten etzaren edo hain gustora geratu etzaren momentuei. Ezaten dozu, bueno, pues beste batzutan gelditzu naz gustora, guazen gustora gelditzu nazen momentu horrekin geratzera, txarrekin baino. Eta, bueno, denboran atzera inezkero, aldatuko zeke edo betuko zeke oinarte inozen zehose? Ez, indakoak inozo gustora nau, danakin gainera, Ez neuke, ustot, ez neukela ezer aldatuko. Ustot guzti horrek eragin dauela ni oin hemen egotia, orduen, bueno, pues ez neuke aldatuko. Oso ondo iraganera ingo dugu ikaslien, bueno, beste gertuko baten gana hurbildu dielako. A ber, zeien gana joda bien. Niezako que pasea, laguna, esako duke, mayúskula, laguna. Laguna eta konplizia, bai. Oso ezberdina gara izakeraz, baina umetatik elkarrekin eta oso ondo ezautzen gare, eta gure artekin kodigo batzu dauzko, eta segituen ulertzen dugu, bestiak zenei dauen, bestiak zepetzatzen dugu. Kodigo horrek, ezta? Hau bai, nagoela espero. Bai, kontaktu izabien, zure kuadriako Maidera eskorrarekin, eta bai, hori beti da, bedukotzuna kodigo berezi bat, ezta? Bai, eske Maiderrekin oso txikitatik, eskolatik egon gare elkarrekin, eta gero oso gertu egon gare beti, naizta. Ni gero kanpora joan nintzen bizitzera, eta urte askuen kanpuen egona zen, eta hondikan nauen, oso harreman ez du eukidau, eta grazia injustu no, espero agertzia. Bazen zure ikasketetara kasetari zelako ikasketez. Gero, jardun duzu kasetaritza, apurua laburuldu duzu kasetari moduan ekidozun esperientziak. Bai, bueno, Goiena Telebistan egon nintzen urte askoen lanien, baina Goiena Telebistan hasi nintzen kasetaritza ikasi aurretik. Eta gero igual ondoren baita, igual praktikan batzuk eiken, eta gero gertuen lan inotena, nien oindela 3-4 urte eta aurten 2 hilabetez Herri Txiki Inferno Handi programan egon nintzen gidoilari moduan. Eta hori bai zan igual apur bat kasetaritzatik gertu hau, bueno, azkenien jendiakin zuzeneko hartu eman euketzulako eta errealitatetik sortutako historia batzuk kontatzen zielako. Orduen igual gertuen eukidotena kasetaritzatik hori izen da. Eta suposaik egot zu gazieretan norbait egiko zela referentzia moduan, antzerki munduan eta... Hola, referentzia konkreto ikasteko nik beti izatzen dut txikitan, guztagaten pila bat Indiana Jones. Aventurero, ez? Bai, eta ez dakit horti datorren nola ez, baina goratzen ez dena, ostra, que flipe, horrek itxen duen gauzak itxia. Ez dakit hori zen zan nola ez, baina... Hola, referentzia konkreto aktore bat, hola, ez, Indiana Jones. Oso ondo, guazen berrio Maiderren gana, ze anekdotatxo bat baduko kontatzeko. Ai, ama. Urte deixente ja Madrilera jangitzen, 3 lagun asteburu bat pasatzea. Eta nik etxean plantea nagoenean, Madrilera gindu jesela ama pixkak eskatuta, lehen baldizea ez, kanpora uten da, Madrid batera, eta pixkak eskatuta eta galetu zuzta bat zentzu goiezen, eta zenutza bat altien, deianek kepa eta 3 goiezela. Eta horretz edo tamak, zen zuztela, bueno, kepa bali madoia laseixo geratzena, zuekin kepa doielako. Eta hangenko zela, telefonua jo zuztan, kanpora uten hauen, telefonat bat baitxera, eta sartu ditzen dien, itxura dukoan bezala, telefonua maixen itxi eta baskaltze jaldaitu gauen. Eta ordaintzerako duan dirua maixen itxi gauen, eta ja, jazten hasi ginen ja eta bandatik otetzeko. Eta sartu zen mutiko bat, lako papel batekin eskuen, eta konturatu nintzen diru horri begira eratu zela. Odan pixka zai bezala eratu nintzen, eta bestela konturatu benitzen ninko, baina nioenak gestotxo bat ikusi nagoen papel horreraz pixe telefonua, nire telefonua zeukala. Eta oso momentu desagradable izen zen, azkenean beste laguna deian eta bisonautia lotu gauen telefono hori berreskuratzea, eta guzti hontan buelta eman eta zen, eta kepa nun dau. Eta nik uste, kepa eta ondako kristalera atikolan, hautz batetik begira, eta kanpora zentzen, ze kepa, ze paso da bat, aberak zen, ikusten hauen egoeria kontrolauta zauela eta nizitako salteko nazba.
Anekdota horri kontegu zuzera hitzetan, ze oso oraintzen da, venga, bota. Nire hitzetan, ni urten nintzen lehen hau taberna hartatik, hori gertatu zanean, ni parien ez ninguen, ni kanpora urten nintzen, geratu nagoen antzera, eta kristaleratik ikusi nagoen, Maider paparretik bat eta mutiko bat, eta zona, nik ez toketona sartu biharri zertarako sartu bienaz. Eta gero gaina, de hecho, beti baziletan nutzien, esaten nutzien zila las del Bronx de Madrid. Oso nik endo gala pelirroik eurekin Madrilen ibiltziak. Bai, ez da, gaina, kontatuzko bai, ordutik eurekin batera bat emazera, bueno, lasei, Maider badau ja gure bizkaia zein jutaz, ez? Ordutik... Eta gisa, beramana konta da honean behisa, beramaz, ba, tranquil, kepakin bat emaz oie tranquil. Oso ondo. Ba, galderatxo bat ingo dutzu Maiderre bai. Ba, igual berak, a ber, ze anekdota konteko leken berak? Ze anekdota... Ze anekdota, kuadrilla mailan edo bizitzako besteren bat okurritzen bajatzu edo. Ai, ama, arrapa una boina, arra sartu duz Maiderrek. Ze anekdota kontauko neuken. Ba, ez dakit. Oso politia izan zen, dauket oso rekuerdo politia didez, bueno, despedida, bat baina izan bat despedida ditugu kuadrillan. Ez dakit, baina bat neuria izan zen eta Madrilera fangitzen kuadrillakoak, eta oso politia izan zen, izan zen justo karnabaletako asteburuan, da ni karnabalak izugarri gustatze jat. Ordan zan ustien nian gorde asteburu hau, eta zan ostra, karnabaletako asteburua? Karnabaletan goiez kanpora? Eta inustien, begixak bendau, eta Gasteizen begixak bendau, eta autobusien montau ninjuten, eta enik izen oran indoien. Eta Madrira joan ginen, baina domekan atxabaltako karnabaletarako sakratitzen. Amabixetarako atxabaltan gingo zen, bai. Jarretxuko galderekin. Badakigu gitarrea jote urtek izartzen. Bai. Eta hainez pentsatu zu diskon bat edo ateratia. Ez naz planteagola... nik afizinoz jotzen dut gitarria eta abestia asko gustatzen jat, baina inoiz ez dut komposatu, ez abestiriko ez bonen jota abestixak inditut, eta igual atxabaltako anuntzioko abestixet horre gauzak, baina zango dut nik nire abesti propio horik ez dut sekulain, eta sekul ez naz planteau disko bat ateratzea. Bueno, batek daki, ondikan sekul ez da berandu. Uste zu euskalduna izateak aldatu bela pelikulatiakoan produkzioan, nola? Euskeraz eitziakin esaten dozu? Zu euskalduna izateak eta zure jatorrixek. Hombre, segun ze ikuspuntutatik begiratzen dozun, segurazki estatu mailatik begiratzen baldin mazu, estatuko jendiantzako beti izango gara euskaldunak, eta beti Jesus jarriko duzkue papel horreik, beti enkasilauko gaituzte euskaldun papelian, nik aberastasun moduan ikusten dut, hemen lan eitziakin daukoen, bueno, pues hemen azkenien euskeraz bizinaz, euskeraz sortzen dut, eta aukera dauket hemen euskeraz lan eitxeko, eta printzipioz momentuz ez dut gehixau bihar. Eta lan inozun aktore edo aktoreza ezberdin danetatik, zeinak ikustuzu lagundotzula gehixen filma edo antzerki bat hilerak orduan? Zeinak lagundu duzten gehix? Ez naz oso mitosaldia, ez dauketola pertsona bat esaten dutena, honekin ikasi dut mogoion. Ez dakit, nik dauket hori, gure Lur eta Mamile Brunen sortu ditugun lantaldiekin debozinua, baina eurengatik ikasi dut, baina ez antzerkixagatik bakarrik. Ikasi dut taldien laneikiakin, ikasi dut, ez dakit, plazerrakin laneikia, eta hori gozada bada. Hombre, nipe pentsatzen duen plazer ikusi xeukiko dutela horta. Baina, bai, ez dauketola pertsona bat esaten dutena behi da, honekin ikasi nagoen pila bat, batekin, baina suposatzen dut bakoitzak emundu ustela zerbait desberdina, ez dakit. Eta inoiz mentiratu duzu dena alde batera ustia? Momentuz ez, egisa da lehen esan duten moduan, konsideretan dutela suertea hundixa eukidotela, lana beha indot, baina kriston suertia eukidot, eta ez dut euki inoiz sensazio bat, ostra, ez dauket heldulekurik, beste zerbaitin biko neuke ez dut euki. Orduen momentuz ez, baina batek daki jende asko euki dau sensazio hori. Lehen esan duten moduan ez da ogibide erresa, eta oso politia izan arren, bizitzontan jan behin bida. Eta nik momentuz honek laguntzen duz jaten. Laguntzen ez dauen momentuan beste gozo bat izango litzake, ez dakit. Eta, zure ustez, existitzen da euskal genero bat, hau da, topaien duzu ezberdin jasunik, film espainiar batetik, edo estatu arbatetik? Hombre, nik uste dut, hizkuntza batek eta identitate batek beti markatzen daugiela zeo zer, ez? Egisa da gero gauza asko, hemen
indixan eta kontxintxinan igualak diela, eta emozioak leku mundu guztian berdinak die. Baina hizkuntza batek eta identitate batek bai ustot markatzen dauiela zerbait, ez nauke esango ez konkretu bat esaten zer, baina bai kontatzeko modu bat, kontatzeko historiak, bai markatzen dauiela. Eta gero zer dan politena, identitate batetik edo hizkuntza batetik kontauta egon arren, historia horrek beste leku baten emozio berdina eragina ahal izatea. Baina berezitasun bat bai da, bai iruditzen jat, eta gainera aprobetxa egin behar dana, bai. Zeintzuk dira aktore bat izatean alde positiboak eta negatiboak? Alde positiboak, asko gustatzen jakula gure lanbidea. Azkenean dordan pasinuakin bizi dugu eta suertia dauko lanera pereziakin ez joatekua. Eta hori lanbide askotan ezin ja esan. Eta hori, zure lan hainbeste gustatzea gozada bada. Osa, astelena heldu eta perezarik ez eukitia, hombre, igual batzutan apur bat igual, baina ez da oikuena, beste lanbide batzekin konparauta igual ezein beste behintzat. Eta alde negatibua igual horretxek daukona da, askotan igual bierrestan kondizio batzutan lan eiteko prest gazela. Eta gero inestabilidadia bai, azkenean ez da lan finko bat, eta beti bilibizara bai alde batetik bestera, bai proiektu batetik bestera, baina horrek bere alde positiboa niretzako badauko. Jende desberdinekin lan inari izatea, gauza desberdinak, eta gero, lehen esan duten moduen, autoestima beti oso jokuan daukotzu aktore izan da. Ze epaitzen zara batez bezu, baina sensazioa daukotzu eta gertatzen da kanpotik epaitu iten zaituztela. Eta gainera da lanbide bat, oso dituta gauzana epaitzera, ez? Orduen, horreik alde honak eta txarrak. Eta inoiz lanki batek esan dut zehose, lagun dinotzuna eta gaina egokitza pentsa bizatzula zure lanean jarteko. Lankideren batek esaldin bat, ez dut lehen ez naz oso mito edo esaldia hola ez dakit. Inoiz ahaztu ez dozun zehozer. Inoiz ahaztu ez duten zehozer. Oin ez nauke jakingo esaten. Nik beti nire burua esan dutzaten gauza bat, ez ebestain importantia. Badaz gauza batzuk bizitza honetan importantiak, baina lanbidean ez. Beste bizitzan beste gauza askoz importantiagoak da, orduan, bueno. Hori dugula keskatzeko gauza askona, ez dukiena beretako garrantzia. Hori da. Oso ondo, badauko beste sorpresatxo bat, zure aspaldiko gertuko pertsona bategana, aber zer esaten da bat. Gaur egun, kepa ikusten dut, goitiberako profesional bat, oso exigentia, berak egiten dauen lanakin, oso profesionala, eta, akorda hoetenaz, berak umetan lantzen dituen gidoie zen moldaketa propio etxeutzien, usteuelako hobeto geraketa sala, edo, askotan akordetan gaur egun eskuek librete dituen horreik gauza guztiok egiteko, ez? Nik uste dut zer izango dela, olako maila lortzeko. Bueno, kepa, konte guzu zein da, Rezu? Rezu izan zen nire irakaslia, tutoria, 6. eta 7. mailan, eta Rezukin euskerako asignaturan egiten gauen, Kurtzuarri eskolan, oin bebai uste bat egiten dela, baina garai hartan indarra hundixe hauken antzerki hastiak. Orduen, euskerako ikasgaixan, antzerki lan bat prestatzen gauen, eta Rezu arduratu zen 6. eta 7. mailan antzerki obra horrek montatziaz gurekin ikasliokin. Eta behin baino geixotan esan izan duz da ipatu ditu, baina nina akordetan horrekin. Ez naz akordetan, gidoia aldatzeko neukane, igual garai hartan egingo neuen modu instintibo baten, eta baina oin ez daukat rekuerdo hori, baina beti izaten duz gauza bera, Rezuk, bai. Eta profesionalitzela, zalela. Bai, hori izaten duz, bai, gero erreparo aprobaten dut. Kepa, eta zein aktore da aktorezakin lan alkoa zenu inoin, zein aukeratuko zeben? Ez dauket, hola, injakuak eta inbakuak, inguruen dauketen lagunekin guztoko jaten lan eikia, lagun asko dauzkatelako igual lanbidien bai, asko edo batzuk bai, inda daukete eurekin lana, baina miren gaztainagakin ingo neuke berriro lan, ingo neuke Eneko Sagardirekin lan, ingo neuke Ane Pikazakin lan, ingo neuke, lagunekin, azkenien oso harreman estua sortzen da olako prozesutan, eta azkenien konplizidadea baldin badukotzu, eta ondo pasatzen duzun jendia baldin bada zure lankidia dana,
mejor que mejor, esaten dan erderaz, ez? Eta dago leku konkreturik, zuri ondo sentiarazten dutzuna igual, oroitzapenak ekarten dutzuna baita. Lanbideai dago kixonez esaten duzu? O pertsonalki, nes? Pertsonalki, bera, lanbideai dago kixonez, beti ustot izango dela AED-ko lehen aipatu duten antzerki obra hori Amaia Antzokixan estreno gauelako. Amaia Antzokixa ez da igual, bueno, kariño, bai, badutzat kariño berezia, baina Amaia Antzokian sartzen hazenean beti identifiketan dut useina. Amaia Antzokiko useinak erudeten hau, AED-ko ikastaro hartan bukaeran useina oso rekonoziluta duket usein hori. Eta gero leku bat ola esaten duzun moduan ola, nik txikitan gurasuekin, lagunekin eta askotan joan izanaz Leixergaratera mendira. Eta hor, badau goi bat, ikusten dana Gasteiz, bueno, dana ikusten dana. Eta leku hori iruditzat oso leku berezisa. Askotan noin joan izan azenian, tipiko igual bestiak baino lehen hau esnatu, eta goizian goiz guztetak jatara jutia ikustera, paisaji ikustera. Baki ibili zaila zure lana erlauntza debagoiena osotik antzesten, eta oinatira ez zaila etorri. Eta ber, guztako esatu. Bueno, nik ez dut antzesten antzeslan hori idatzi nauen, baina asko guztia jatik ikustia, egin da berriro. Oinatin ez da egon ondikan, ez dakit nik lan ez duten mobiluten. Oinatik eskaeria iko dugu, oinatira heldu deixela. Oinatira baldin badoiaz nik ikusten joango naz. Hori bai, jazta. Bueno, aber oinezin joten. Ez dut oso altu. Oso altu ez dut esan bier, baina oso guztore ikusten dut, bai, egiz esan, bai. Eta bueno, zein uste zu dela gure Bailarako antzerkixan egoeria? Bailarako antzerkixan egoeria, galdera potolua da. Ez dakit, egiz esan, badau jendia antzerkira dedikatzen dana Bailaran, eta bai egon die egitasmotsuak apur bat mugimendu bat sortu dein, ni kanpuen harrapau nagoenez egiz esan ez dut gertutik bizi ez, sare sozialetatik bizi izan dut, baina hemen Olatz Pagaldai egon da, Ifur, Jurgi Etxedarria, badakit elkartzen ibili ziela, pixka bat mugimendu bat sortzeko Bailara mailan, ez dakit hori nun baitera helduko zen, baina badakit egon izan diela bileratxuak, edo interes bat behintzat egon dela mugitzeko. Orduen, olako gauzak da zen bitartien beti da positibua. Azken galderatxuakin, Kepa, etorkizunera begira, 10 urte barru, zela ikusten du Kepa Errasti bere burua? Ez du jakiten, 6 hilabetera bezalan ikusten duten, 10 urte barru ez dokap ni puñetera idea. Egiz esan, guztoiko jaten oin nagoen moduen, oin profesionalki behintzat oso sorteduna sentitzenaz eta oso momentu politien nahuela konsideratzen dut. Eta hola egongo banintz, izango litzaken niretzat la leche. Nun sinatu behar da. Bai, nun sinatu behar da hola egoteko. Oso ondo, Kepa, denbora gortu jaku, ni esker, zuei etortziaren, zuei ekipo, lan ederra indozu eta galderak eta biditxorrik prestatzen, eta zuei ikusentzuleok, urrengo gaztian azken saioa, 5. denboraldiko azken saioa gauratuko dugu, Mikel Aristi, txirrindulari xakin.